Hotza.info. Goera lankide guztiak onartezina, haserretan gaude. Haserretan nola ikusi dugu orain lehenagotik esaten ziguten zegoela fusio hau guztiz ongi edo baikor azaltzen zuten, eta azkenean ikusi dugu oraingoan ba kaleratzeak jarri dutela mailaren aurrean, eta jendea ba haser, ulertezina da hau. Bueno, joan ginen, han azaldu zela, hasieran espedientearen kontra jartzen ginen, bai langideekin, bai kanpoan agertzen ziren beti mezuak ezirela kaleratzerik izanen, azkenean jarri zuten aurrean, baina momentuak eta nola izan diren ba, bilera, ba, guztiak erabaki genuen hortik kanpo eta atzera botatzea. Gure mezua betikoa da, espedientea guztiz behera ustea. Horrekin ba hitz eginen dugu. Aste honetan proposatu zuten bilerak ez gara sindikal talde inork ere joan, eta ez dugu onartzen kalendarioa. Hortik aurrera ikusi behar dugu enpresa ze nolako jarrera eramaten duen edo ze nolako gauza jarriko duen mailaren aurrean. Ba, guztia modu egoki batean bideratzea, ikusi dugu hau desegokia jarria dagola kaleratzeko plan hauek, bera guztia espedientea, eta hortik aurrera ba, modu on batekin hitz egin dezakegu, besterik ez dugu aurrerik botako. Ez, mezua instituzioekin ikusi dugu ba, aldizkaritan agertu direla, momentu honetan ez dugu elkar izan, eskatu dugu edo eskatu nahi dugu beraiekin egon, bai Nafarroko gobernuekin eta bai Euskal Erkidegoko gobernuarekin, nahi dugu beraiekin ikusi, beraiek jarri dire baita haserre, zen olako bidean izan den, eta nahi dugun beraiekin hitz egin ba, guzti hau onartezina dela. En esta empresa y temen o tememos que la falta de dirección que se está demostrando para la gestión de la compañía continúe haciéndonos caer en picado. Ahora,